Seigarren berria pilota txapelketako finalan Aurrera Zaiaz eta Irurtzun taldeen artean jokatuko dute. Aurrera Zaiaz Tolosako eta Bidegoiango taldea da, eta ostegunean lortu zuen finalerako txartela. Horretarako gogor lehiatu behar izan zen Zugarralde Burlatako taldearen kontra Tolosan, Beotibar pilotalekuan. Kadete eta nagusietan irabazi zuen Aurrera Zaiazek, 22-12 eta 22-14. Gaztetan, ordea, Zugarralde izan zen nagusi, 10-22. Guztira 54 tanto egin zituzten Tolosarrek, 48 Burlatakoek. Aurten ere, Zugarralde finalaren atarian geratu da. Hala ere, kontent agertu ziren txapelketan egindako lanarekin. Joan den urten bezala xepar zaio. Joan den urten Galdakok eliminatu ginen da aurten berdin. Osea, aurten nik uste ekipo oso naukea eta ondo biriko dioek. Oso kontentu, ja, semifilan eta ez da, egozin aiatzen, lau bakarrik aiatzen eta aurten aiatu gehiago eta oso kontentu gaude. Aurrera Zaiazekoak pozik zeuden finalerako txartela eskuratu izanagatik, baina ziren oso gustura gelditu final erdian egindako lanarekin. Gaur gauzki, ni pentsatzen den nervioso ondiala, bai kadetetan, bai atzelaia arratiber iruditzen nahiko nervioso ondala. Eta apezetxeare, gaur etzeon, eskutatik ondo etzeon, da jaunarenak kontra jo izto ezek entzeik ez, jaunaren asko jolastu eta biharreko partidun bueltan eman dio repasua ez, azken baten da. Azkeneko herriz nervioso, gure pareja bintzat oso nervioso. Baina, sufrituta, baina, finalen dare eta oain guztua. Ni bezin guztua pelotaik ez. Txapelketa hona indeu, baina gaur semifinaletan egizan ez oso guztua sentitu. Baina, importanten irabaztea zen da guztua. Gogor lehiatzeko prest dauden berriako txapela eskuratzeko. Oso kontrario gorra izango du, baina, esperantza beti izatea eta animokin. Finalea june ezkeo ja iraztea, hoi garbi ez. Oan nino arte sufritu dugu, baina, finalea jatu ezkeo ja iraztea. Hoi galtzen badio galdu, baina iraztea, hoi garbi. Irurtzun da, seigarren berria txapelketako beste finalistan. Larun batean, Zazpiturri Amezketako taldean, finaletik kanpo utzi zuen Hernani. 58 tanto lortu zituzten nafarrek, Gipuzkoarrek 58. Gazteetako eta nagusietako partidak irabazi zituzten irurtzundarrak, 22-12 eta 22-4. Kadetetan, Zazpiturri nagusitu zen, 9-22. Amezketarrek ez dute zorte handirik izan. Zenbait pilotari gaizo ziren eta hori dela eta ezin izan dira indar guztiekin lehiatu. Dena den, finalerdietara heltzea erronka handia zen haientzat eta pozik daude egindako lanarekin. Zirkustantziko bikoteatekin etorria eta normala da bezala galdu indebez. Baina, oroar semifinala da. Lau horrenekotan sartu behar, da nik uste dut Amezketako klub bat izateko nahiko paper txukun egin dut. Nintzat aurreneko alde izan jolastu nula eta nahiko guztua. Aurreneko partioen nun jolastu esutatik gaizken nintzelako, baina Galdakan jolastu nun partioekin oso guztua eta lan polita egin da. Txapelketa polita egin du Irurtzunek eta hortaz oso guztura agertu da. Ez diagu dakigun bezala jolasten ez. Da, jolasten dugu klubekin taula eta, pentsatu berkozu beste partiden gane dugu eta bastezun, aseguretzi eta gehiago ez. Finale inondan ustez, jozinek aldera idazi ez. Ongi jolasten jau. Bi finalistek badakite berria txapelketako finala jokatzea zer den. Irurtzunek 2007an irabazi zuen txapela, eta Aurrera Zaiaz txapelunorde izan zen 2004an. Hain zuzen ere urte horretan Zazpiturrek eraman zuen txapela. Bere arduradunak, orain bere favoritoa zein den argi utzi du.
lehenengo partidun kadetetan aurrera saiatzek irabaziko dula irutze zait, eta bigarrengoa Irurtzunek, eta orduan erabaki horra hirugarren partida izango da, ez? Eta Irurtzunen dagoet plantilla hundi, baita aurrera saiatzek, eta segun nor jokatzen duen, horren arabera batea o bestea, baina, bueno, ni nahi nuke behintzat aurrera saiatzek irabaztea. Gipuzkoarrak irabaztea behintzat. Ez dui eman dibelako egurre, baizik. Etxealdea pixka ditu.